74 ingurun gainengo. Azkunen amabean egon zan. Koinetak... Urreta Bizkaiak, ez da? Urreta Bizkaia. Urreta Bizkaia eukien apelidue. Horrek itxi dutzien, Bizkaia puntetik, eta gero urreta bat zein bakarrik. Horrek kontu guztik eta gerri. Horre salabarrikuek diez. Salabarrikuek. Eta horre behuen ziren zuekin... Gu genion ziren, dano. Azkunen, Andrie, koinetak, aikein erraba, amagin erraba, eta tanak. Eusien. Horretan, arkale ginen guenengu, hilebi ero ginen zenakan. Eta gero handi torlabe gara, kun batzuk leku batera eta beste batzuk... Zer egiten zenuen Karrantzan, baina, zer egitea bien zure aitek eta amak? Bezeria gehiago gare jata bienan, gureine, behienan erreka bat pasta zan, dane beze gurera eta bien. Hangeizena jaten gehiago, arroza, arroza hauen abundante, da esnie gureine, da sobrezaz zan esnie, Karrantzako ez da senyora bajatu karru egin, da Bilbora bihitzen zen. Genero egorantza falta itxabena diarizo, ogeize mota bina, jateko Karrantzako beko berritik, ara potrero de pando zen. Ugun gainien ingurua. Ara, altzo generua. Diarizo karruek, mesede galante jaben astu egin, arero ditia.